denoi, eguerdion, ja ostirala astea ja pasatzen ari da, asteburua bertan daukagu. Tok. Eta guk badakizue, gaur ostirala denez, famatuen bideoa daukagu, beraz errezeta guztiak, horri buruz joango dira. Bai? Ea nork bidali digun bideoa, ikus dezagun eta ikus dezagun zer errezeta, eskatzen digun gaurkoan. Bai, txorieneko jarraitzailea direnak, ikusiko zuten txorienen irratian entzudun da behin baino gehiagotan, eta niretzako artista bat, baina hitz larritan da. Aitu, eta gero esango dizu, ezagutuko zu nola. Haupa, txorieneko lagun guztiok. Amen, hortuan harrapatu nauzuez, gaur errezeta bat proposatuko dizuet gure etxean. Oso jaten dana, eta oso ateratzen dana, ez neuk esatearren, baina da, porru pastela, eta horretarako, hortura etorri naiz, eta oliotokira, lehenago eta behin, arrautza gozo batzuk batzera, eta gero, bigarrenez, abentxe ikusten duzue, hortuan ere, sasoiko, baditxugula porru elegante batzuk, eta beraz, animatu, porru pastela egiten, eta gainera ganbatxo batzuk edo langostinotxo batzuk botatzen badutzu zuez, itzel. Eta gero laguntzeko guk geuk, behintzat, sarritan egiten duguna da, onjoekin, saltza gozo bat egin, eta primerakua. Beraz, animatu eta aurrera. Agur? Edorta Unamuno, eskerrik asko, artista bat, benetan, eta ikusten da, zukalda badakila zer. Badaki. Kombinazio honak eskatu dizkigu, eta nik esan, kombinazio horiek jarraitu dingo ditut. Jarraitu dingo ditut, eta erabiliko dut, bai gambak, erabiliko ditut noski porruak, eta ontsuarekin ere saltsa bat egingo dut. Ja, duela aste batzuk, justo porru pastela egin nula, eta esan dut, gaur ez dut berdina egingo. Zertxo bat aldatu egingo dut, eta gaurkoan egingo dutena izango da tatin porru bat. Ikusiko duzu ze jolas moduan eta umeekin, familiakin, edonorkin egiteko ezin dezue galdu, Benetan, ikusgarria izango da, gaurkoa benetan ez galdu, hortxe egon ikusi zegelitzen da politxa, eta jolasteko eta kozinatzeko era divertigarria eta politxa izango da, bai. Nik bakit onjo saltza bat ingo duzula, eta zure onjo saltza pixka lapurtuko dizut, eta ni errezaldera ingo ditu dana oloko ostore batzuk, porru eta gambas betiak. Ez du inungo komplikazioik, super erreza, eta pikoteorako sarrera moduan, bigarren moduan balio duena, postre moduan ez? Baina beste guztirako balio du, eta etxean egiten super erreza, beraz, geratu gurekin, Armintzek esan du. Hori da, geratu mesedez eta ikusi eta begiratu nola egiten den gaurko lehenengo errezeta, ze ezin dezu galdu. Porruak zatitu eta labeko paper baten gainean jarri eztiarekin, olioarekin, gurinarekin, modenarekin eta ziapearekin margotuta. Ostorearekin estali, zulatu eta laberatu. Bestalde gamba gorritu eta gorde. Saltsa egiteko tipulatxa eta baratxuria gurinetan zueztitu. Gardena geratu arte. Gehitu ontxoak, ardo zuria, esne gaina eta zu eztian 5 minutuz egin dena loditu arte. Amaitzeko dena ondo birrindu, zerbitzatu eta on egin. Ikusi dezue, beraz, jolas moduan izango da puzzle moduko bat. Ze ingo dutena izango da, labeko paper batian, borobil formatxo bat egin, eta nire porruak jarriko ditut banan-bana onduan, eta puzzle moduko bat bilduko dut, eta izango da, borobila eta tatin bat bezala xeaterako da. Horretarako, zer egin behar dut? Ja, porruak garriak ditut, zatituta, eta hori kenduko diot gaineko azala, pixka bat, danari, eta ingo dutena da, danak zati berdinetan moztu. Tximinia txikitxoa modukoak? Hori da, bai, zentimetro terdi ingurukoak, baina saiatu behar gara danak berdinak izaten. Bale. Oso zaila da danak berdin izatea, baina saiatu behar dugu denak altuera berdina izaten, ze ondoren gainetikan jarriko diogu ostorea, eta labetik ateatakoan, ordun, ikusiko dugu denak berdin. Beraz, ezberdinak balin badia eta altuera ezberdinak balin baditu, orduan ikusiko da, ez dirala danak berdinak, kozinatu ere ez dira danak berdin kozinatuko, orduan saiatu behar dugu danak era berdinean mozten. Hor, bakizuen, lehenko bat mozten duzuek, eta bestea gero gainean aldamenean jarri, eta pin, oinarri, molde moduan baten tamaino hartu eta beste danak berdin moztea bada. Eta hau, tatin tarta nik ez dakit nok ez du entzun, nik uste dut gozogintza, mundu mailako gozogintzako klasiko handienetako bada, nik uste dut gozogintza gustatzen zaionak ia gehienek etxean indutena, zegatik, lehenko eta behin oso gozua edatzen da, hor ez dago aitzakeari. Tarta edar bada oso ikusgarri geratzen dena,
eta egiten ez da horren zaila gainera, ez? Azkenean, bueno, bakizue, karamelu oinarri bat izaten da, sagarrak horre ematetu, eta ero ostore xafla bat. Zer dauka ezberdintasuna? Alderantziz doan, alderantziz prestatzen den tarta bat dela, ez? Hau, historio bat badauka, honezien Estefani eta Caroline Tatina izpak, beraiegan didatorre izena, eta Estefani izan, honek hotel bat zukaten, da Estefani izan zukaldea eta sarduratzen zana. Eta nik, hemen beti duda bat izan du. Nik uste dut hau gero moldatu inzutela argi eta garbi, ze. Egin zuen sagar tarta bat egin behar zuen, suposatzen du, gara hortako, nahaztu bazan izan zen, sagar tarta bat egin behar zuen, oinarrian jarri zituen sagarrak, eta ostorea astu inzitzaion jartzea. Orduan zein zuen, bueno, berdin zait, sagarren gainean ostorea jarri zuen, laberatu egin zuen, gero, buelta eman zion, eta orduan oinarria azpian geratu zen, eta sagarra konpota moduan gainean. Karo, karameluan nun sartzen da hor. Ze, lehen, garai harretako, sagar tartak, oinarrian, ostorea eramaten mazuen, karameluak horreztu. Ostorea jongo zen, gero sagarra jarriko zituzten, eta ez dakit, igual ostorea jongo zen, gero karamelu gotako zuten, eta gero sagarra jarriko zituzten. Zekit. Karamelua gero igual, kasu honetan, teiatutik hasi direla, etxia eraikitzen. Azten zara alderantziz, oso politxea gelditzen da. Kontua da, ez dakit ala, nik, gero, ikusi zuten, txarrazala gatu esatu, ostra, eta honi karamelu pixka bat jartzen badiu, zegatik ez. Eta, bueno, gaur egun, esan dakoa, zagarrana da ezagunena, baina egiten dira gauza askotariko, fruta askotariko tatin tarta, nik uste dut fruta guztiekin inaldea da, nik bananan egin dut, aranen egin dut, musiken egin dut baita, pinarekin, ananarekin ere egin dut, eta gero gaziak ere. Porruarena, eta gero oso klasikoa da, txerri tomate egin egiten dana. Nik trukotxo bat egin dut, ze borobila izatea nahi dut, borobila izateko nik ingo dutena da, boligrafo batekin edo horrela, markatxo bat egin, jakiteko zein dan borobila. Honen ondoren. Ni legunean ikusita nola moztu zenuen. Ore auskorra, holan begiz eta boroila esaten nuen. Hau kapaz da, azteko zagarra, hor jartzen horiek, nola da, porruak, eta biribil perfektu bat ingo du, tamaina berdinekoa, baina, bueno, trukoa ondo etortzen da, ni bezala txarra zareten entzako borobilak eta itz. Hori da, bueno, ja borobila inda daukezuenen, inbehar da eztia bota, bale? Nik hemen eztia daukat, nahiko gortu egiten zait, ordu nindetena da, errezeta hasi aurretikan, mikrouinean sartu, pixka bat urtzekon. Balin badaukezu eztianeko gorra, hori, momentu batean berotzen dezue, eta prest. Orduan, hau izango da, ikusten dezuen bezala, oain oinarri bezala ikusten dezue, baina amaieran izango da gure goiko aldea. Karamelatuta. Hori da, pixka bat gorritu egiten da gure porrua, eta hementxe ondo pintatuta, ez du perfektua izan behar, lasai, baina behintzat erdia ondo karamelatuta edotia, hoi bai. Gero, ingo dioguna izango da, nik hemen dauket Modena pixka bat, ozpina. Bai, hau krema modukoa dana, ez? Lodiagoa dana. Hori da, pixka bat endika motako diot. Iberi ikutsua emango diona, labian. Azkenean gozo puntua, ez? Badauka honek tatimatek izango oso moduan, karamelua eramango luke, eta kolore iluna ere izango du. Azkenean honek ematen dira. Hori da. Ondo pentsauta. Orduan, gero, zer gehiago falta zaigu gure beko aldeari? Bale, botako diot, ziape pixka bat, bale? Kutu pixka bat emateko. Hortxe, pixkatxo bat. Bai. Nahiko. Gero, olioa garrantzitsua, olio bat botako diot, ez itxasteko, eta gurin pixka bat, bale? Orduan, honen gainean, ni ja hasiko naiz, nire porru atalak gainean jartzen. Dana ondo beteko dut, gero, ostore xafla jarriko dio gainean, eta labera. Oso ondo. Bueno, gure gaurko famatua, Edorta Unamuno Mirandona daukagu, hau euskal biologo eta ornitologo ospetsu eta famatua. Nik Euskadi irratian Manu Etxesorturekin astero entzuten nuen, eta hor hitz egite zuen txori, gure inguruan batez ere ibiltzen diren hegazti ezberdinetaz hitz egiten zuen, eta gero askotan hitz zuen froga moduko bat bukaeran txori baten kantua ero jartzen zuen, eta ea jenteak eta asmatzen zuen, ez? Eta nik hor, beti onartu izan du nik 4 txori, 5 txori ezagutzen ditut, 6 asko jota, ez dakit. Baina, zeku gaur egun, jenteak ikusten du hegazti bat, eta
txori bat, dana da txori bat. Ikusten dugu zuaiz bat, eta da zuaiz bat. Ez du esaten, lehen gure osabai entzuten zenean, da behitu birigarroa, behitu mikie, behitu hor, ez da belatza, danalakoa, ez? Eta jakiten zituzten, izen pilak, ez duen kultura, eta zuaitzekin berdina. Zuaitza landarekin, ostoekin. Nik zuaitzak, batzu badakizkin, mordoska bat, baina ez, nire hori esatlakoa. Osabakin jutez dien, da, pagoaren azpian, zegoen danentzako da, zuaitzaren azpian. Orduan nik, batzuk aretza, pagoa, urkia, zagarrondoa, ez da, ekerezia, itxaurrondoa, eta batzuk identifikatzen ditut, eta esan aldi semeari, eta saiatzen naiz naita esaten, itxaurrondo horren azpian... Kriston enbidia ematen ditola, jendiak dakien... Ez hori galtzen ari da, galtzen ari da, eta kriston aberastasuna da, eta belarrekin ere, nik eubako sorgina ditzen genio, erdi sorgina batzalako, zerek belar... Danak zekizkin. Eta belarrekin sendatu eta egiten zuen, dana belarrekin, eta gero bukaeran egiten zuen errezua atzetik aurrera. Egiten zuen aitama, errezago egiten zaben, baina atzetik aurrera egin da. Eta azkenean funtzionatzen zuen esan errezua ez, sorginean ez zer. Zan, belarrez bezordinak erabiltzen zituen, bakoitzak zeukana, beraie bazekiten zertako zan ondo. Inflamazioak entzeko, buruko minak entzeko, ero asalandako, ez, berdin zaigu. Eta hori, hori dana galtzen ari da tamalez. Gaur egun ja, goaz gehiago pastilleta, ez da? Edo zer gauza gertatzen zaigula? Baina ez hori, eta ezagutzean, natura ezagutzean, agentiak ez dakiz, belarrak zeintzu dien zein dan zer, ez zer. Eta, edorta unamuno egia da, juteko hau, inoiz, Bear Centerrera, niretzako Beer Center esan da, beti zirkatu. Beer Centerrera, zaretenok ezautu baduzue, komunikatzaile ezin hobea, oso komunikatzaile ona, oso ondo azaltzen duena, Bear Centerrera jun zaitezte, umeekin, eta han ezagutuko zue Urdaibaien dauen aeroportua. Zu ontza inoiz? Ez, aeroportun ez... Aeroportua deitzen diote, Bear Centerrera. Ez alda aeroportue. Aeroportua da, txoriena. Egaztiak, Europa guztiko, mundu, Afrikatik eta etortzen dira, eta hemendik pasatzen dira, Europara bidean, Europatik Afrikara bidean, eta beraiek deitzen, daukatea jarrita, aeroportu bat izango basan muda. Osa, museo bat da. Museo baten. Baina, ematen du, hori da, paduran dauna, izango basan moduan, aeroportu bat. Orduan beraiek daukate jarrita, etortzen dira Europatik on, ja, behitu, udazkenean gaude, eta hemendik Europako, Alemaniko egala, txori, ez da izan, arrano ez da izan, Afrikarantza, hemen geratzen dira, atzeden hartzen dute, jaten dute, gure aeroportuan, kako txartean, eta jarraitzen dute beraien bidaiarekin, ez? Eta daukate, hanek izen moduan aeroportu bat, baina ez aeroportu bat, Eta, hau dago, gautegi sarteagan daukazue, bertatik, egaztiak eta guztieko toki ezin hobea, goiz pasa bat eiteko, nik uste dut plan zoragarria, eta gero inguruan laga eta laida ondartza dauzkazue, Mundaka bezalako herriak, Bermeo, Gernika, eskaintza, ezin hobea. Egia da, hemen inguruan bai kostaldean edo barruraldea sartze bali mazea, mendietan kostak kriston leku pila dazkegu. Kriston zortea daukegu, nik kanpoa ateratzen naizen bakoitzean, aldiro etortzen naizenen beti pentsatzen dut, ez zortea, hemen Euskal Herrin bizitzea, ze egiten danatatik handaukau. Ez dakigu nun bizigaren armin. Kontatu hemen pixka platera. Ikusi ez du, ze politxa delitu da, nola montatu egun dana momentu batien, itneguna da bata bestean inguruan jarri, egia da gero egosten dan momentuan, iten dana da, pixka bat barruak sartu porru bakoitza, eta porru bakoitzaren atalian gelituko ez daizkigu utxune batzuk, non ondoren, gero ingo deguna da, gamba gorritu, eta ontxo saltxa bat, orduan dana beteko dugu ondo, eta ostorea jarri diot gainetikan, indetena hori bai garrantzitsua zulatu, ze bestela ostoreak egiten duela da, ez dio uzten beroa barrura sartzen. Porruran barruan ez du uzten sartzen, ez da ondo kozinatuko horrexigatikan. Ondo zulatu dut, zulatu asko egin dizkiot, ze bain labera jungo da, ordu erdi gutxi gora bera, eta inbeharduna da, ostoreak ondo kozinatu, eta baita ere noski porruak. Temperatura, Arbintz? 180 gradu jarriko ditut, 180 gradu, eta 30 minutu inguruz, nik usten dut ja ostorea ondo gorrituta gelituko dela, eta porrua ere kozinatuta. Beraz, hauxe, barrura. Vale,
Ba, hori esan da, nik onbitea bialdu izuet, juteko Bercenterrera, zuen esku jutea, ezarete da mutuko ara joate mazate, gaina urteko edo sasoitan badaude, hor badakizue, egaztiak immigrazioa teite duten gehiago gutxiago erogoten dira, baina beraien izarretako bada arrantzalea, eta han gero webkamak, bai. Badauzkate hainbat kamarak eta finkoak eta gero ikusteko aukera internetetik ere, etxetik ere ikusteko aukera daukazu, baina ara joan alizan da, zerro berik, bertarakute baina ez. Bueno, saltza? Hori da, ez. Hasiko naiz, saltza egin aurretikan, ingo detena da. Nire ganbatxoak, gorritu ingo ditut, pixka bat horretarako berotu egin behar du zartagiak, eta hori, buelta eta buelta, 2 segundutan, ze hain bat txikitsuak dira, momentutxo batian kozinatzen dira, eta ingo dut gero erreserbatu. Ez ditut momentuan erabiliko, ze pastela labetikan atera arte ez ditut erabiliko. Orduan ingo detena da. Gorritu, berriro gorde, eta ja saltxarekin hasiko naiz. Orduan, saltxarekin hasteko ondoren, hasiko naiz. Tipulatxa txikitzen, baratxuria txikitzen, baina hori izango da ondoren. Lehen da bizi, gure ganbatxoak. Gorritu eta listo. Badaukazu bideo bat ikusteko denbora, Arbintz? Bai, utzi jartzu honei buelta bat ematen, eta prest. Bai, zenik bideo bat daukat, Arbintza irakutzen, zuei ere bideo hori agertzen zaizue, beitu. Beitu, Arbintz, hau da oboskopia. Hau da, argi baten bitartez, ikustea arrautza barrutik ze moduz dagoen, ez? Kalidadea neurtzeko? Ikusteko, ea barrukoa gaizki dagoen, ea txito bat jaio bat zen, ez da gertatzen, baina nahi dut esan, ea osasuntxua, ugalkorra den, embrioia hilak dituen, ero ondatua dagoen, ez? Gertatu aldala. Honetako gaur egun LED argiak erabiltzen dituzte, baina garai batean, hori, zegoenean, hau kandelak initien zen, azpian jartzen zen, eta horrekin, argitasun horrekin, jakiten zen duen, haize geruz handia zeukan, ero gorringoan hor ekusitzen zen, ez? Orduan, hau da, bueno, arrautza guztia pasatzen duten kontrol bat, orduan, oin norbaitek azten badu hartu, eta egiten badu iarekin, adimen artifizialarekin, horako gauzak egiten dizkizuete, hartu, eta behitu arrautza dozena bat hartu dut, eta 8 txita atea zaizkit. Ez, hori ez da gertatzen. Eta arrautza bat, ez aitezte ibili horrekin behiratzen, ala ere arrautza ustel bat atera hil zaizue, eta benta munduan duen gauza desatxe ginetako bada arrautza ustela. Nire osoabak, afizioa handia zeukan, oioak guken, nik nintzen, beraiek gazte zienen, oioak erdi askez euskaten, da batzuk egiten zuten arrautzak errute zituzten edo zeintukitan. Eta nire osabak juten zen, jostorratz batekin, eta bere bizioa zen, arrautzako lan tastazta zein, jostorratzekin, da gordinik eran. Hori guzta, hori jende pila bati, eta oso osasuntxua da arrautzak horrela hartzean. Benetan, hartu eta behin, noiz utzi zion hori egiteari? Behin jantzunen eta kriston txarra zen. Ustel bat harrapatu zuen, zulatu zuen. Ja, jantzuen eta... Bueno, zuek ez da, azufre ura eroin zuzendu zuen, ero arrautz ustel ura. Oso desatxein, oso osasuntxua da, bale. Ni egon da nago, terrema batzuetan, horren ura zegoen, anetzeoen egoteri. Eta jendeak ordaindu iten duan, uretan egoteko, hola. Ezin da aguantatu. Gero beste teknika bat dago ere, uretan sartzearenak, ez da? Baina hori da jakiteko ja freskoa dagoen edo ez. Baina honekin, bueno, txito bat eroteako zaizun ero, honekin guzta. Uretan sartzeana... Mugitzen balin bada, uste balin bada gelik eta ikuste balin bada... Eta bian kalteatzen zaizio, eta korrik azten bada, ez jan, hori ez azue jan. Bueno, txita kontuak eta gaur munduko astoaren eguna da, pentsatu zazue. Astoaren eguna? Astoak badaukatela bere eguna. Benetan? Ja hemen dana dakate, Bueno, astoaren eguna esan da, egiaoa ez duzu jakingo zer dan, ez? Bueno, zuk badakizu txinatarra badaukatela beraien medikuntza duela 1000 urtetakoa, eta bertan dago egiaoa. Egiaoa zer da? Hartzen dute, astoa hiltzen dute, bere larrua sala hartu, uretan usten dute egun batzuk beratzen, eta gero zeiten dute, kendu hile guztiak, espatula batekin, gero gantza kendu, eta hor, gainean geratzen da, hor tarte, azala eta haraki emitartean geratzen da gelatina bat. Gelatina hori kendu iten diote, eta irakiten jartzen dute. Ordu askoz irakiten, eta lortzen dute olako gelatina konzentratu bat, zein iragazita gero, ostutzen danean geratzen da bloke bat bezala, gelatinaskoa. Bueno, hori
beraien medikuntzan oso osasuntxua da, bizitza luzatzeko, urte gehiago bizitzeko eta erabiltzen da, eta jenteak asko sinisten du, eta kontua da azkenengo urteotan modan jarri dela, eta milioika astoari direla hiltzen ontarako. Claro, nik esaten dudana, milioika asto, suposatzen dut aragia erabiliko dutela, ez? Eta behi aragiara, behiak behi, milioika eta milioika hoi asko, eta milioika arkume hiltzen dituzte urtero, eta inok ez du ezer esaten, baina, hau danez, erabiltzen badute gero. Gainera, kulturaleki igual hemen astoa hainbeste ez dala kontsumitzen, ez da? Ez, hori da, ez dala jaten, baina astoaren aragia oso goxua da. Eta nik badaude jatetxe batzuk, nik ezagutu ditut, non saltzen lan, eta nik jan izan dut, eta oso goxua da. Kontua da, hiltzen baituzte, asto hile bakarrik, larrua sala erabiltzeko, gelatina hori ateratzeko, hori ez zait ondo iruditzen. Dana eta artik aprobetxatu. Izaten bada, asto horiek, eta orduan, behi gutxio, beste animali batzuk gutxio hiltzen baituzte, eta gainera, ateratzen badute, ez da hola zientifikoki demostratuta horrek onura horiek dauzkanik, hori beste gauza bada, baina, orduan... Nik uste gauzak modan jartzen diala, ez da? Eta modan daudenez, jendia hasten da kontsumitzen, eta ez daki gero, ez da zer kontsumitzen ari den. Entzun egiten dute, eta hortxe hasten dira. Bai. Guk hemen gure astoa badauka Euskal Herrian, enkarterrietako astoa, eta hau berreskuratzen ari da, horre badago elkarte bat, bere zaintzan eta da biena, eta, astoa hemen inguruan beti ezagutu izan dugu, ez? Baserri inguruetan, da lanerako, eta egurrak eta eramateko, eta nik astoa holan, gehi etortzen zaidana, gaina neguan aurten izan ginen Kanfranken. Kanfranken handaukate, bakizu Kanfrankeko tren geltokin zantokian, hori izan, el Valle deitzen zioten, los Marañones, eta hori lehen zan baiara bat, ez egon inogu zuaitzik, eta erabaki zuten horritea, tren geltokia. Bilanuan beharrean horre egitea. Ze gertatu zen, lehenengo elurteak eta erorizianean, han elur jauziak egoten ziela. Orduen, ze hasi ziren, landatzen handa hon, oin gaur egon Kanfrankeko tren geltokiaren magaletan ikusten dituzten zuaiz guzti horiek, horrek landatu inbar izan zituzten, ekarri inbar izan zituzten milaka eta milaka zuaitz, eta hor dago ibilbide bat umeekin edo edono egiteko oso errazadana ze astootan eramaten ite zituzten. Lehenengo landatu zuaitzak eta altura bat zeukatenean, gero gora egon. Astoetan igoten zituzten, eta astoak aldapa handirik ez igoteko daude holako zeta pila bat. Orduan oso desnibela beti da denbora, oso 100% erolakoa da bakarrik, eta errazada egiten iteko, hori bai, juteko hemendik gara egiten dituzu kilometro pila bat, baina holan ezeak egiten, eta, kriston toki polita pasiatzeko, erreza... Eskiatzeko ere bertan badago estazioa, eta... Kandantxu eta astun eta dana dauzkazu, eta aurten elurra barra izan dezu, ez toke jaik, Ez. Ni bitartian jarraitu dut hemen nire saltxarekin, kriston saltxa gelituko zaigu, benetan, baratxuria eta eukidun tipulatxak ondo kozinatuta suabe, horrek egin duna da pixka bat karamelizatu, gozo ikutsu hori emango dio gure saltxari, ondoren indetena da ontxoak bota barrura, eta azkenik indetena da ardo txuria bota diot. Orduan, orain ari nahi zuzten ardo txuria lurruntzen, alkohol guztia lurruntzen ari da, eta orain da momentua non ingo diotena da. Esne gaina bota, dana barrura, gazta pixka bat botako diot, birrinduta. Gazta, parmesano gazta pixkatxo bat ere botako diot, ikutu hori izateko, eta gero ingo diotena da. Hau dena, ondo birrindu, ondo txikitu eta gure saltxa prest izango dugu. Nik oin, astoan irudiakin zer etortzen zaizuko gora? Nahi orain etortzen zait, gaur egun dauden terian eta jendi horrek, zakurra izan nahi dula eta justu aizinen esan dut. Igual norbaitek astoa izan nahi du, igual pentsatzen duan, ez da hori. Beste bat, beste landare bat ere eraman nahi zaio. Astoak nola motibatzen dira aurrera joateko. Zer irudi izan da, ez duzu ikusi inoiz kainabera batekin, azenario bat hemen aurrean da, zoa hor,
harrapatu nahian da hori. Azenarioetan nahi nuen jun. Bale. Urrutia jun naiz. Bueno, azenarioa, lehenko eta inoiz oskailuan gordeta dauzkazu eta piguna geratzen dira. Bueno, horiek ez bota. Horrek, pure bat inalduzu, baina berreskuratzeko hartu urrotzetan sartu, oskailuan sartu eta berriro hidratatzen dira eta hurrengo gunean gogorrak egoten dira. Eta nik hemen gorka gerino sukaldari makrobiotikoarekin ikasi nuena, nik azenarioak beti zuritu izan ditut. Gaur egunez, ekologikoak badira, ez. Eta egia da, etxean, baserrian ere, ni txikitan goratzen ez, hartzen nituela, jaso egiten nituela, garbitu potzuan, lurra ondo kendu eta holan jaten nituela. Gero sukaldean ikasi, eta zuritzen. Azken azala pixka, igual tekstura aldetik aldatzen du, ez da? Jangarria da azenariona, eta hori bai, ekologikoan ekoiztuta badao. Ze besteetan azkenean ez dakigu ze ongarri erabili dituzten, ez dakit, ero sonborroak hiltzeko zerbait erabili duten. Orduan, besteak, etxekoak baldin badira, eta zuek ekoizi bade dituzue, ondo garbitu, lurra eta ondo garbitu eta jan. Zuritu nahi dituzu ez da gertatzen ezer zuritzearen, Baina nik hori horitzapena txikitako badaki, garbitu eta jan. Bueno, Zigor, nik ja hemen saltsa ja prest dauket, inberdena birrindu, eta gure porruei, gelditzen zaigio indikan 10 minutu edo horrela, ingo deguna da, pixka bat etxaron, itxuingo dugu dena ondo kozinatu arte gure pastela, eta bueltatzen garenean, jau, birrinduta izango dut, pastela aterata, eta amaierako ikutsua emango diot. Ikusten duzu, jala betikan atera dut, nahi diotena izan da, buelta eman. Besterik ez, orduan, buelta ematerako garaian kontu handiz. Indetena da plater bat jarri, eta bandeja bertari buelta eman dio, tortilla patata bat izango balitz bezala xe, eta gero gelditzen da, labeko papera pixka bat itxatxita, baina nola, eztia eta horrela bota dioten, eta olioa asko bota dioten, momentu batian kendu eta arazorik gabe. Orduan, horrela xe geratu zait, eta orain bai, ingo diotena da, gure ganbatxoak, hemen gelditu zaizkigun tokitxo batzuk, ze gertatu dana da, ondo kozinatuta gelditu dela gure porrua, eta morriztu egin da, ez azkenean ura galtzen duenez, txikitu egiten da. Bueno, politx gelditzen da, ingo diotena da. Gainetikan bota, gure ganbatxoak, eskatu diguten modura, eta listo, eta bukatzeko gure ontxo saltsa. Zagit, etxian ezin dezu usaindu, baina honek, ze usaina dauken, ni iristen zait, dauen saltza gozonetako. Eta gero, sobratzen bazaizu, eta egiten baduzu ematen risotto bat egiteko, hau hartu, arroz bat egosi normal, arroza, ur gutxiago bota jozu, normalean bota behar zeniotena baino, eta azkenengo 5 minutuetan saltza honekin bukatu zazue kozinatzea arroz hori, eta geratu zaizuelako onjo risotto krematxu bat, ikusgarria, eta bueno, esaten duguna beti, bota ez errez. Hori da. Eta bota saltxe hau lasai asko gainea, ze ikusgarria da, oso goxua dao, eta ezin betortze zaizkio gure pastelari. Hauxe izan da, nire gaurko porru pastela. Hementxe Zigor, ja, dastatzeko prest. Mesedez. Zatitxo bat banatuko deu pastela bat izango balitz bezalaxe, kurruskari dagoen gure ostopila, eta gure porruak ondo eginda, gure ontxo saltxarekin, hortxe, bat, eta ni netzako beste bat, moztuko dut, gozekin zabiltzala, eta esate, bueno, netzako beste bat, bazpare. Arminz, gozeakin noiz jaten du? Zuk jaten duzu inoiz gozeakin? Esate, iristera ja, gozea dauke. Bai? Zuri ez zaizu gertatzen. Ni gozeakin ez, ni jaten dut bizio. Gustatzen zaialako, beti denbora guztia jaten abil, Arminz. Hau gozekin edo gaso gabe, nik usten dut, ondo sartzen den gozo gabe, ez? A ver. Ni porrua maite ditut. Gaina, ontxo saltxa batekin balin bada, horren niba nobe. Oso ona, oso goxua, eta beste modu bat, ikusi segia da hemen, hor pastel klasikoa da, hartzak egite zuen itxaskabra pastela modukoa, dana birrinduta budin molde batean, baina hau originala gatzen da, eta oso goxua benetan. Eta politxe egiteko, eta jendearekin, familiarekin, lagunarekin egiteko, bikaina. Bai. Bueno, nik hemendik tirata saltza pixka lapurtuko dizut, baina bestea osagaiak antzekoa izango dira.
Ba, edortan, nire gaurko aukera errezagoa da. Hau, elkarte batean batzen bazarete 40 lagun, ero 20 berdin zait, hau, uste dut, ba, ingo du errezagoa da. Orduan, ostore laukitxo batzuk ingo ditugu, eta horiek beteko ditugu porru eta gamba betegarri batekin, eta egiteko modua hau bezain erraza. Porruak julianeran moztu eta gurinarekin eta oliba olio pixka batekin erregozi ondo egin dagoen arte. Gambak zuritu, ataletan moztu, salteatu porruekin batera eta jarraian esne gaina bota, hau murrizten utzi, gatza eta piperbeltz puntuan jarri eta gorde. Ostorea zabaldu, laukitan moztu, arrautzarekin margotu eta 15 minutuz 200 gradutara labean erre. Egin dagoenean, ireki ostorea betegarriarekin eta zerbitzatu onjo saltzarekin lagunduta. Bueno, ba, orduan, denboragatik eta porruak denbora eramango dugunez erregosten, ingo duguna, zandakoa, porrua juliana era moztuko dugu, hemen berde pixkat ere hartuko dut, eta hau, gurinarekin eta oliba olioarekin erregosten. Zenba denbora? Ondo egin dagoen arte, Utzi osue, lasai asko ordu bete, behar bada ordu bete. Zu motelean, eta jundaitela hor zuestitzen, eta eroia bukaeran gamba botako izkigu egin da duena. Gambak, ez 2 minutuan salteatzen nahikoa izango, Ba, zigar, ni nator? Bota, zerekin? Kontzeptu berri batekin, zer iruditzen zaizun? Sukaldaritza iragankorra. Zuri hori esate bonen badizu, zuri ze etortzen zaizun burura? Ba, saltxitxa autoa. Hore, parrandan zaudenean handago, eta gero urrengo gunean ez dago. Ba, horrela kontzeptu horri jarraituz, ez da hori zehazki, baina ne gustatzen zaiten hitz bat da, sukaldari nomadak. Hau da, zuk esan dezun bezala, momentu batian hor zaudene, baina ondoren ez. Hau da, ez da betiko jatetxe bat urte asko dirauten duenak. Baizik eta orain kontzeptu berri bat existitzen da, non egun batez bakarrik edo zerbitzu oso gutxiz ematen duten janaria edo zerbitzu bat da. Hau da, kontzeptu berri bat irikitzen dezu, zu jatetxe bat irikitzen dezu, toki edo leku finko batian, baina denbora oso gutxiz. Orduan, gabonetarako, imaginatu. Gabonetarako irikitzen dezu turroi denda bat, eta bakarrik sartzen dezu turroia, igual astebetez. Eta ondoren itxi egiten dezu. Honek laguntzen du jende askori animatziak negozio berriak irikitzen ze arriskua gutxiago da. Hori da, arrisku txikitu egiten dezu, ze ez dezu jendia kontratatu behar denbora askorako, lokala ez dezu alkilerra ordaindu behar denbora askorako, beraz, arriskua jetxi egiten da, jendeak ikusten du kontzeptu horrek funtzionatzen duen ala ez, eta arriskua jetxi egiten da. Orduan, jende horretarako eta ideia berriak sortzeko eta horrela, kontzeptua da. Osa, hau izan alda, idea, ez dakit, otutzen zait, udal batek, agian, dauka lokal bat, berea dala udalena eta sukaldea dauka, ez? Adibidez. Eta lokal hortan, astebetez daukazu sukaldaritza japoniarra, beste astebetez daukazu, ez dakit, euskal sukaldaritza, beste astebetez, eta hori, ez? Hori da, eta jatetxe ezberdin, sukaldari ezberdinekin. Hori da, igual, jatetxeko, igual, zu jaten duzun tokia, jangela, dekorazioa eta paingarri guztiak aldatzen ditzezu, eta igual egun batean erabatia da, urrengo hastian aldatzen duzu eta beste erabatia da, baina da modu oso ona, eraginkorra, gauza berriak probatzeko eta batez ere ikusteko bezeroek nola erantzuten duten ideia horri. Ikusten balma duzu, ideia batek ez dula funtzionatzen, zer jendiari ez zaio gustatzen, behintzat badakizu zer ez ziriki. Ez da, edo behintzat zona horretan edo leku finko horretan. Eta ja forrogatu duzu, badakizu horre funtzionatzen duela, hori da. Zer, igual, otu zeizu ideia hori, moskortuta zaudenean. Zure buruan kriston ideia da, baina gero, egia eramaterakoan, esaten duzu, igual niri asko gustatzen zaizek gauza bat izan da, baina jendeari ez. Orduan, gauza hauek ere oso ondo daude. Adibidez, ere badaude txefak eta horrela, non beraien etxera etortzen diren bezeroak eta beraiek prestatzen dute zerbait beraientzako. Edo txef bera joaten da besteen etxeetara gauzak prestatzera. Nik sare sozialetan eta horrela ikusten dut, Eta nivel altuko txefak eta horrela azaltzen dira, non ekitaldi bat tera joaten diran,
bertan prestatzen dute beraien bazkari, otordu edo zer gauza, eta buelta. Zuri noiz baiz proposatu dizue, imaginatzen dut baiet. Nora baitia joatea... Elkarte gastronomikoetan, bai, txoko baten eitea, olakoak desente. Hasi behar naizena da, oiegatik kobratzen. Bai, ondo gozan oiegatik kobratzea. Hemendik aurrera... Lengon esantzen dian, bai, aurten kobratu dut doblia, Bai, iasko doblia. Bai. Lengorten zero, eta orten zero patatero. Holandoa nire bizitza. Baina, bueno, ese zoriontzu nahi zen, eta ese zoriontzu egiten dudan jentea, horrek ez du tripa betetzen, baina emozionalki, benetan hola tope motibatuta, baina hemendik, bueno, nahi baina zuen kontratatu, deitu, txorien nik lagunen dago lakoak egia da, egiten ditut, eta nire amak beti esaten dit, zu tontua zara, eta tontu izaten jarraituko zut, ez da zer egin, orduan, bueno, bai, olakoa gara, ez dugu espabilatuko inoiz, eta listo. Bia, gero, hori asko gertatzen da ere, ospitaletan eta horrela, badago, sukaldaritza efimeroa deitu diote, asko gustatu zaiten terminoa da, zergatik ze normalian, bertan dauden gaixuak edo. Zorionez, denbora gutxirako ez? Hori da, nahi dutena da, hortikan alde inazkar noski. Sendatuta eta horrela, baino bat askotan izaten da ere, ze janaria etzaile bate gustatzen. Eta normala dan moduan, ospitaleko janariak ez dauka kriston fama ona, bereziki goixua da olako. Nik hor behin arrazoi eman behar dio niraitza, kasetaria zan da, jatetxe jute zan da, esaten da. Zugerekin ezin ja inora, zuri dena gustatzen zen. Eta ni ospitalean egon izanean, ez dut esangola, baina, eta hotxarra, normala da, gatz gutxio eta bota behar diete, soso alderatori, baina norbera botatzen dio gero gatza. Baina, bestela, hain. Hor ez da bai da handi bat badago, baina badakizu hori non ez dan gertatzen. Madrilgo Nafarroko Unibertsitate Klinikan. Bertan dago, txef oso ezagun bat, Sandra Luque, txefari esker, berak garrantzi handia ematen dio, ze berak esaten du, dieta ez dala gaixoen tramite hutsa bertan jaten dutena, baizik eta errekuperazioaren zati garrantzitsu bat ere badala arrazoi guztiarekin orduan. Berak kozinatzen du unibertsitateko, ospitale horretan, eta garrantzi handia ematen dio kozinatzeko garaian. Orduan, hortan eta fama handia du, bertan nahiko ondo jaten dela. Nik onartu beharra daukan, nik eskoletan da fabriketan da lan indut, sukaldari moduan, eta beraiek onartuta nirekin oso ondo jaten zutela menu berdina. Zeegia da, porru patata berdinak, errezeta berdinarekin, gusto pixka batekin egin, hartuta bota porru patatak hor, eta listo, aldea dagoela, eta badagoela olako toki baten ere gauza errak ikia. Egia da, batzutan igual ezin dituztela gatza erabili, edo ez? Oso gat gutxikin kozinatzen dutela, koipeare gutxigo erabiltzen dela, orduan, ez da inerrexea hemen guk, edo zer gauza erabili dezakegu. Ez da horren umamia. Umamia. Sabroso. Bueno, Arbintz pagatu. Margotu, labera, 200 gradutara 15 bat minutu. Borobila moztu nahi behituzue, borobilak. Hemen badago aukera, batzoi ostore gustatzen zaien asko, zulatu, eta ez da altzatzen ezer. Nik asmo da, altzatzea pixkat, eta gero ireki eta barruan betetzea. Baina nahi badituzue, zulatu, eta gero bata, bestearen gainean jartzea badaukazue, eta horrekin egin ostopila, Ostopila, labera sartzen dugunean oso erresa da, ateratzen dugunean, barrutikan gordina egotea. Ze oso zaila da ondo kozinatzea orduan. Ideia oso ona da, behin pixka bat labean sartu ondoren, eta ikusten dugunen ja altxadala, erditikan labanarekin moztu, ze bete behar du alma dugu barruan, ondoren tapa alde batetikan, oinarria bestetikan, eta gukiten duguna da, berriro ere horrela laberatu. Orduan horrela lortzen kurruskari gelditzea, bai oinarria, bai goiko tapa, eta ondoren bukaeran bete, eta horrela behintzat, seguru zaude, ondo kozinatuta geratu dela, eta kurruskari ze. Ostopil batek egon behar du kurruskari. Ez behar du kurruskari hor zerbait falta da. Hori da porruak, porruak egon behar du ondo erregozita. Orduan, etxetik ekartzen bauzue ondo erregozita, ez da trampa baizik eta beharrezko gauza bat. Nik hemen etxian eindako porrua. Honek ordu terdi, ero gutxienez egon zan zutan, lasai, xua, umia, dutxan eta bitartian. Eta honi, temperatura ematen dioan bitartian, esan dakoa, ganpak ingo ditut, pusketatan moztu, eta hauek
salteatu ingo ditu porru horrekin batera. Gatza, piper beltza, eta gero esne gaina botako dio. Esne gaina lurrundu ingo da, eta lortuko du golako bexamel antzeko bat, geratuko zaigu golako hau bilduta krematxo batekin moduan, eta, bueno, bexamel bat eitea baino erreza, bexamel bat ina duzu honekin. Irina ez dago erabiliko orduan, irina kasu honetan. Irinik ez dago erabiliko, gure ostorea badauka, irina, bakizue, Horren hau zeliako entzako esan izango, baina bestela, hori kendu duguna. Orduan hau, bero, salteatuko du, bakizue, momentu batean iten dira, bi buelta, eta gero esne gaina bota, eta lurruntzea besterik ez dugu nahi. Orduan, hemen irula buelta, gatza eta piper beltza, nik beti esaten du. Gatza eta piper beltza batera saldu beharko lituzten. Ja, naztuta, nik beti irabiltzen ditut, biak batera, ia denia. Guri baskulinarizaterren erakutsi ziguten. Kozinatzen gendunen, edozer gauza kozinatzen gendula zartaian, gehitu egin barzitzaion. Orduan, lehen da bizi porrua ari bali mazara kozinatzen, orduan gatza porruaren zako justu. Ondoren gambak botatzen bali merizkiozu, bota behar diozu gatza gamba horien zako. Horrela zoaz neurtzen zenbat gatza ari zaren botatzen, eta naiz eta askotan bota, zoaz pixkanaka botatzen. Orduan neurria hobeto hartzen diozu. Ze bukaeran, botatzen balen badiozu, ez dakizu zenbat kantitate dagoen bakoitzetikan eta normalian zailagoa izaten da kontrolatzea. Orduan neurria guk egiten duguna da pixkanaka gauza bakoitzari bota, neurri hartzeko. Eta ala ere bota gutxixeo bada espada, gero probatu, beti mesedez, probatu. Beti, dena maira atera baino lehen, probatu. Esne gaina, hemen patxar pixka bat izango benun, patxar pixka botata, flanbeatu, zoragarri gatzen. Da baina gor, esan dako, errezaldera jungo gara edorta, eta hau utziko du murrizten, ostoria egin bitartean, eta krematxo dagoenean, ostoria atarako du. Iriki bete honekin, da saltza zoragarri honekin, zerbitzatu. Listo, betegarria, ikusten duzu, esne gaina bota diogu, gambak salteatu ditu, esne gaina bota diogu bertan, eta nola... Ez du gehiago behar, 2 minutuan, geratu zaigu nolako zerbait krematxua. Orduan, oinarrian, gure onjo krema jarriko dugu, eta ostoreak, gero betu, sobratu den punterateke, hau esaten izuena, zulatzen baituzue, ina alduzue bata bestearen gainean, horrela, baina nire asmoa da, holan altzatzen direnak, gero laban batekin ireki, pixkat pusatzen bada, berdin da, nahi egiten dugu hori, noski, eta orain, bete, eta hau inalduzue, utzi prestatuta batzuk, ero momentuan, eta ero labian golpe bat emon, bestela. Eta jende askondako iteko, hau oso, eleante geratzen da, eta, lehenguaren antzekoa, osagai antzekoekin, hemen daukazue, gure porru eta gamba ostorea. Bikaina, Sardezka. Egia da, ostorea zaila dala, jaten. Hautsi gabe eta horrela? Ezin da. Apurtu, marra, kras, eman, beldur gabe. Hortxe. Eta, danatatik anartu behar da, ez da? Bai, nuski. Barrua horren. Saltza ez bazaizu gustatzen, nien aiz izan, Beti, hemen bakizu, beti, baloia kanpora. Gana, polskatu da, itxura da, iturrieta. Ona. Saltza, ere, oso goxua. Eta barruko betegarria, benetan oso goxua. Oso erreza egiten, momentu batean egiten dena, eta badakitze, animatu etxean, eta urrengo astean, berrize. Hemen gaude. Azte bukaerako, badukazu beno errezeta. Me izo ez, intzazue, ondizan. Agur. Jan, agur.